Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Yiho! Asteazkenak beti izaten dira musikaren egunak, baina gaur are gehiago izan ere iraiak 17 country musikaren nazioarteko eguna da. Eta zergatik gaur bantza denez, Hank Williams 20. mendeko genero honetako artistarik ezagunenetako baten omenez. Ofizialki 2003an egintzen lehen aldiz egun hau naiz eta 1920an hasi zen ospakizuna. Eguna proposa country estiloko kontzertu batera joateko, harmonika eta banjoa hartu eta dantza egiteko. Billboard musikaldizkariak historiako 100 country musikari onenen zerrenda osatu zen duela gutxi, eta hoixek dira top 10ean daudenak. Dolly Parton, Johnny Cash, Willie Nelson, Loretta Lynn, Hank Williams, aipatu duguna, George Jones, Garth Brooks, Charlie Pride, George Strait eta Merle Haggard. Ez da Euskal Herrian gehien lantzen den musika generoa, baina lekua egin nahi izan diegu gaurko saioan. Ordu adibidez, OK Corral, 80ko hamarkadako bukaeran eta 80ko hamarkada hasieran, rock and roll eta country musika jorratzen zituen Zarauzko musika taldea. Bi diska kaleratu ondoren, banandu egin ziren eta partaietako batzuk Arakajun Pariak bai edota Las Lagartas bezalako taldeetan jarritu zuten. Hala ere, 2005an, Arraio Erratearen aldeko kontzertu baterako elkartu ziren berriz, eta Zarauzko Pozuzulo gaztetxean kontzertu eskaini zuten. Azkarra, postika potzeko, oso harinak, iez egiteko, nire zapatak, daiz egiteko dira, sekulak ez dira, geldik egoten, sekul ez dira, nekatzen. an hiltzen Lou Olangua OK Corral musika taldeko kantaria gaixotasun larri baten ondorioz. Euskal Rockarren lehenengo emakume abeslarietako bat izan zen Olangua. Eta hortxe daukagu Moonshine Wagon, Euskal Bluegrass eta Country Punk taldea ere. 2013ko udazkenean sortu zen, Gasteizen, divertimentuz kalean jotzeko elkartzen zirenean. Eta horretarako asmorik gabe, publikoaren txaloz etengabe azten joan dira. Europa osoko eta Amerikaren zati bateko areto eta jaialdi eskotan ibili dira. Laguagon autokarabanarekin, antxe ibiltzen dira biolina, mandolina, banjoa, gitarra eta kontrabasua hartuta. Gizonek nahi zuten gabe izan, biotzaz nola zan, zerdun, alaba, marinela maite dutaita, ezaldun ulertzen ezinezkoa da. Jautxoa, tairetzan maitia, orduan egarriak denak ziren bat, maitasun gatu. Denok gara Bobby izeneko disko atera zuen lehengurtean, lehengurtean Patrice Watson Dumora musikari lapurtarrak eta bertan country doinuak ere entzun ditzakegu. Eta baita Kerau taldearen Ferrok 2001ko diskoan, lan horretan blues, gospel eta country estiloak entzun daitezke taldearen soinu propioa eta herriko melodiak baztertu gabe noski. Mikel Garikoitzan denali taldeak ere country ikutuak dituen hainbat disko kaleratu zituen, naiz eta hasieran oztopoak topatu zituen, honako esan zuen elkarrezketa batean. Lehendabiziko maketan musika guztia countryaren proposatu nuen, baina une hartan zeuden musikoak ez duten ideia gustoko. Nezan egia
Itzalak luzen daude betzanak, neho jargiak daramatzanak. Ilargiaren eria jotan, pena bezin dut barrendik botan. Malkoz bustirik begian, damu bazin dut jasan. Aize, baina countrya zaratago badago mundu bat, eta efemeride gehiago aipatu beharko ditugu, adibidez 1931ko iraiaren 17an, Euskal Herriko historiako lehen gose greba egin zutela Larrinagako espetxean zeuden Bilboko Eusko Gaztediko kideek. Gobernuak emandako agindu baten aurkako protestaldia izan zen, atxilotu baten aurkako kargurik gabe, eta 72 orduko epe legala igaro ondoren ere atxilotuak preso jarrai zezakela ebatzi zuen gobernuak, baita epaileak ordurako aske usteko epaia emanda ere. Protestara jendean dana batu zen eta kartzelako zuzendariak dimisioa aurkeztu zuen. Gose greba hasi eta 2 egunera presoak aske utzi zituzten. Muixu trukirri barre bat orkanpoa, apurtzea bat zen. Ta hemen ordea musu bakoitza berdin, zeten garestide. Oroitzen nola itxizituzten herriak, inondik inorazioateko asmotan. Aipa ditzagun protesta gehiago. Gaurko egunez 2011an Wall Street inguruetan protesta ekitaldiak hasi ziren Occupy mugimenduaren abiarazle izango zirenak. Occupy Wall Street desberdintasun ekonomikoaren eta bidegabekeriaren aurkako protesta mugimendu bat izan zen. Gutxienez Amerikako estatu batuetako beste 28 hiritan. Europako hiriburu eta fiantza zentroetan eta Hego Amerikako eta Ekialde Urruneko zenbait hiritan eratu zena. Guztira, mundu osoan 750 Occupy ekitaldi baino gehiago izan zirela kalkulatzen da. 10 parte hartzaile gutxi batzuk leku batzuetan eta milaka beste batzuetan. Eragin handia izan zuen Alderdi Demokrata ezkerrerantz eramaten lagundu zuen, Bernie Sanders bezalako politikari baten presidentetzarako kanpaina albidetu zuen eta Alexandria Ocasio-Cortez politikariaren garaipera ekarri zuen. Askorentzat gainera, sare sozialetan ezaugarri horiek zituen lehen mugimendu originala izan zen. Liderrik gabeko mugimendu horizontala. Gerora, Me Too edo Black Lives Matter mugimenduaren eredu izan zena. Call from the corner. Said the sun's been gunned down, Can you calm now? Tears in her eyes, can you calm down? Please, ma'am, can you calm down? But it rained fire in the city that day, they say. Protesta egiteko modu asko daude. Wall Street okupatu dezakezu edo lapurreta aukera dezakezu. 2008ko iraiaren 17an, bai, gaurko egunez, Enrik Duran ekintzaile kataluniarrak 39 bankuri iruzur egin ziela jakinarazi zuen harrapazak. Kreditu pertsonalen bidez, 492.000 euro desjabetu zituela adirazi zuen. 39 bankuren bidez lortu zituen kredituak, tartean BBVA, La Caixa, BSCH edo Deutsche Bank, diru hori ez itzuli eta eragile sozialen artean banatu zuela adirazi zuen. Duran kartzelan sartu zuten, baina 2 hilabetetara aske utzi zuten. Emaile anonimo batek fidantza ordaindu ondoren. Orduan, ihes egin zuen. No les alcanza, manda más y sus secuaces merecen por lo menos la cárcel. Banqueros que nos dirigen, cual robots a su antojo. Enric nos recordó que no somos pocos ni flojos. Detenido por el mismo estado cruel que vende armas a Israel, entre a otros genocidas, apoya guerras por fuel. Algunos pa' que se nos escuche, nos dejamos la piel. Nos rapea sobre joyas, Pablo Hasél tiene armas en su estuche. Cuántos presos políticos, cuántos nazis libres. En un país donde mandan fascistas que escriben una historia falsa, en libros sobre los que escupo. No te hablarán de Enric ni de Che en el instituto. Bum, baina efemerideak alde batera utzi eta gaurko gonbidatuak aurkeztu beharko ditugu. Toinuetatik aratago tartean gartxotun zainek musika gomendioak egingo dizkigu, eta badakizue gartxotek oso ondo aukeratzen dituela bestiak. Aiora Mujika ere gurean izango da, atetik sartzen ari da dagoeneko. Badakizue berarekin musikaren bidez Hego Koreara bidaiatzen dugula. Antxon Arazpin etorriko da Karma proiektu orkestera. Eta nola ez, sarraskia prestatu dugu. Elkarrizketa akustikoetan urduri jartzen ditugu beti musikariak. Ba, entzuleok, iraiak 17 ditu gaur, eta asteazkena da, ongitu herri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin entzuleok Pablo Zurutu zairastortza egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri ez izarandi egunon. Egunon! Eta zuekin gaurko koreografia segituan ikasi duen emakumea. Jora Bai. Mojika egunon. Egunon. Kolaboratzaien artean top 1. Bai. Wow, Bai. hori prestatu gabe. Izketan ari zaizuena Uiñugo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1027garrena du, goizak 10 eta 17 minutu izango ditu 7 segundu barru, eta iraiak 17 ditu. 7 izateko 3 falta ditugu, baina zuek milaka zarete eta aukeratzen hastea, elegoki ondo beraz, 4 elkartu gara urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete naiz irratian. Ai, xardango, xardango, hau niño no begorik, nondukik atzemango. Eguzkia goizero, iparra ize baizebo, larun Ba hemen txegabiltza Mikel Garikoitzan Denaliren Ai Xardango kantuarekin Count 3 disko hartatik. Ai Xardango gaur, aipatu dizuegu iraiaren 17 country musikaren mundu eguna dela. Eta guk country giroan abiatuko dugu gaurko bigarren kafea. Baiakua jotaken, begiten digukaten, itxasuan baltxero. Eta egunero bezala maite duten tartearekin abiatu behar dugu gure irratsaioa eta Pablo Zurutu zairastortza zuri dagokizu gaurkoarekin hastea. Lehen aipatu duzue gai bat, meloi bat direk nahet. Lehen aipatu duzue zinemaldian egongo gara laurrengo astean, zorionez. Eta nik maite ditut ez hainbeste zinemaldia, nik ñoñostiar bezala, nazkatzen on pixka Donostien dagoen guztiak, denbora guztian, baina zinemaldiak badu aurreko egunen prestakuntza egunen erromantizismo hori. Ez da, nien ez pertsona bat korrik ateratzen, gutxi noa korrik atera, baina juten izan horietan, justo hartzen dut zinemaldiaren tramo guztia. Tardun egia da, zinemaldia prestatzen ari denean, hartzen duela, bide nahiko polita ze pasatzen ari zor, aizar guztiak bezala, ez? Maria Cristina frentean, usaleko, alfombra gorritik, korrika, eta bi egun barruia zingo naiz pasa, horrengo hilabete osoan kasi. Pablo Kipchoge Zurutu zadeitzen diote atleta donostiar afrikarroni. Polita da. Ikusten duzu hor jende guztia lanean, eta polita da pentsatzea horrengo gunetan, inbeste jende gongo den Tokio hietan, badagoela orain jendea lanean, kartelak pegatzen, kartelak jartzen, eta asko gustatzen zezkitegun horiek egesan oso egun politak izaten dira, ilusio batxo batzen da ambientan, eta gustatzen zait korrika egitea bertatik. Goiuri da zure maite dut zein da? Gaur egin dut subrogatu, alda, segertatu da hemen. Zein dut, Pablo? Barkatu. Ai, ama, dena, guk denboraldi honetan egin dugu sekulako... Ez, hautxe egin dugu, Goiuri. Rikomania lana hemen. Ez, zegoen behin-behineko formatuan zegoen, ze bakoitza, kontatuko jo entzulei. Goiuri, onda giri zinen, brikolaje lanak egin ditugu. Bai. Eta egin ditugu instalazio txiki batzuk, maila txokuntzeko. Gure lankide Noemik behar bezala garbi dezan, ze beti bronka otatzen digu, trastez bete daukitzen genuela, eta horten oso txukun daukagu. Baina zein da gauza, hemen ezkerretar egunero pertsona ezberdin bat eseritzen zaretela. Bakoitza bere mania, bere kaskotako volumen, bere buru tamaina, bere buru tapen eta bere gauzekin. Eta orduan, aurikularrak zintzilikatzeko gailu hau enuen atorneiatu, utzi nuen itxatxita, eta lehenengo egunean konturatu nintzen Juleni oztopo egiten ziola. Eta pixkat ezkerretara karrena, baina zuri ere oztopo egiten dizu, ezkerrerago ekarri barko dut. Beraz, ez kezkatu, instalatuko dut, ez dakit, hemen edo,
Ze bestela bota egiten duzu, eta Berriro? hori nik bota dut. Baina, apropos, edo... Oso radiofonikoa Ez. soinu ere, Radiofonikoa da gure atornilladorearen zarata. Ez dut berriro ekarriko. Nahikoa da. Goiuri, zein azure maite duta? Ez, hasi naiz esaten, nik gaur nire maite duta subrogatu egin dudala. Subrogatu. Bai, pertsona batek eskatu didalako, mesedez, kontatu hau maite dutetan. Eta noltzan dut. Guk askoz nahiago ditugu horrelako subrogazioak, maite duten subrogazioak, giza gorputzak erosten dituztenenak baino. Noski, horren kontra, beti. Pertsona batek idatzi dit, mesedez, izan dadia hau zure maite duta. Goizean goiz, oso goiz, irikitzen diren tabernak. Hori nire maite dut izan zen duela hilabete batzuk. Begira, hori izan didate, eta orduan, eta gainera argazki bat bidali didate, norbait, lagun bat, kafe bat hartzen ari zela, gaur oso goiz, eta, klaro, lanera joan dela, eta esan du, nire maite duta mesedez, taberna hauei, ze ez dira asko, lehen gehiago omen ziren, pentsatzen dut baita nola, aldatu egin diren, nahian, txandakalan egitearen historia eta dena, ez dakit aldatu egin den, tabernak ja ez direla hain goiz irikitzen, eta kosta egiten zaiola topatzea, eta orduan, maite dituela, oso goiz irikitzen direnak, lanera joan aurretik kafe hartzeko, edo lanetik hueltan, gaueko turno egin ostean kafe hartzeko, edo dena delakoa. Bai, jonik erabat bat egiten dut horrekin, bere garaian ere aipatu nuen, ere maite dute izan zela. Bai, hemen da biltza Imanoletaneko gure kamarak eta prestatzen Anton Araspinentzat, eta bai, entzuten ditugu lanean, bai, kinki, kankagonko kinki, eta Goiuri astoratzen ari zeigu. Lasai, Goiuri, atuan nasa, Goiuri. Bai, ni lasainago, baina hasi naiz nire maite duta kontatzen, eta Pablok kinka gauzak lurrera jarraitut maite dutarekin, eta enekok kinka zerbait lurrera falta da. Ez zer bota ez duen bakarrik Imanol izan da. Bai, Imanol falta da. Imanolek ez zio, baina ez dakit zergatik esaten duen ez zet. Nik uste eneko irori zaiola eta Pablo. Eneko irori zaio. Gara, iruditzen zait. Tira, nik bat egiten dudala maite dut horrekin, iruditzen zait taberna horiek egiten dutela, nolabait, pixkat, abegi etxe, insomnentzat, oso goiz abiatzen den jendearentzat, etxetik atera eta trenera zuzenean edo autobusera edo kotxera edo danakora joan beharrean kafe bat hartu, lehen sozializazio baterako espazio hartu, iruditzen zait, kristonak direla eta diru publikoz lagundu beharko lituzkete goizego 6 irikitzen dituzten tabernak. Nere ama okina da, pentsa ze goiz joaten den lanera, eta badauka taberna bat, bakarra identifikatuta, kafe bat... Baina justu gaina okindegiaren pare-parean dauka. Ez. Ez hori izta? Beste bat. Are goizago irikitzen duena. Are goizago irikitzen duena, eta orduan hori da bere eguneko unea, eta hor eguneko albisteak edo gauean zer gertatu den, eta hor kontatzen dizkiote, eta orduan joaten da, okindegira, kotilleoz beteta, ogia saltzeaz gain, asteko txutxumutxuga, herri guztiarekin. Ze ona, aizue, nik beste maite dut bat nuen, eta baina, hau baliatuko dut, aitzaki bezala, zubilan egiteko, eta bitartean idatziko dut hemen biharko nere maite duta. Ondo deritzuzue? Baina, zure gaurko maite duta, guri esan diguzu lehen? Baina aldatu egin dut. Orduan bihar kontatuko duzu hau. Bihar ez daukagu saiorik. Bihar ez daukagu saiorik. Bi maite dut dauzkat, entzuleok. Bi maite dut dauzkat. Bata, honekin lotuta. Asteburuan kontatu nen uzetatzo, Pau inguruan, ortezen eta ibili naizela, aurreko astean ere ginen grabatzen Katalunia, baino Frantzia zeharkatu ziritsi ginen bertara, eta konturatu nintzen, hainbat gasolineretan, hemen ere Euskal Herrian eta Hego Euskal Herrian gertatzen da, baino nik ez ditut beste topatzen, oso self-service diren gasolinerak, baino ez, zuk zeuk gasolina botatzen diozun horiek aspaldia desent inposatu zaizkigu, baizik eta zuk makinan bertan txartela sartu, ordainketa egin, faktura eskatu, eta inorrekin hitz egin gabe zoazen horiek. Eta iruditzen zait, badela beste, ez dakit, gizatasun, gizarreman horietan, gizarreman txiki horietan dauden gauza erresistentzia txiki horiek galtzera garamatzaten zerbait. Eta nik maite dut gasolinera sartu, ordaindu, akaso kafe bat eskatu, eta gurtu esaten egun hona izan, eta konturatzen naiz horrako gauza txikiek, eta ez da hemen super happy flower jartzegatik, baina iruditzen gauza txiki horiek eragiten dutela guregan, eta askotan gasolineran dagoen pertsona horrengan, irrepara txiki bat sortzen dela, eta berdin baita zuri ere, eta harreman minimo horiek ere, pixat galtze horrek ez dit bat ere rollo hona ematen, eta askotan ere ustut behar dugula, bidaia luze batean, bakarrik bigideatzen bali mazoaz, eta gasoline batean sartu, eta norbait ikusi pertsona batekin gurutzatu, inkluso hizkuntzaldetik ere arazoak badituzu eta zera, bonjour eta merci esan bar badiozu ere, ez? Baina
Ez dakit, kiston tristura ematen dit, gasolina botatzera geratu, eta ja, ez dago gasolina botako dizunik, ez dago gasolina kobratuko dizunik, ez dago inor, eta ez dut maite, pena pixat ematen dit. Eta gainera gauzta toki gehiagotan gertatzen. Bai ba. Eta bai, askotan konversazio txiki gustatzen zaizkit. Eta oso gustoko ditut bide batez, ez gasolinera supermerkatu modernitu hauek, orain mini Carrefour edo mini Spar edo mini danakoa dakaten duten noiek, baizik eta kilo terdiko azeituna poteak, naranja sareak, horrelako gauzak dituzten gasolinera horiek. Eta ondoan, likido refrigerante. Bai, jauna. Eta aceite de motor. Oida, dena juntu, eta konfunditzeko moduan. Baina, eta igual tripaki pakete bat, eta ez dakit, horrelako mix raroak dauzkaten gasolinerak. Maititut pilo bat, eta aceituna horiek izaten dira, markatu, marabillosoak. Egizu zer den mix pixka bat arraroa? Gasolindegietan, saltzen dituzten lore sortak. Hau da, lore sortak ederrak dira, baina kontzeptua pixka arraroa da, gasolindegi batean erosi dituzu loreak, norbaiti oparitzeko, baino egia da, oso politak izaten direla, eta gaina garaian garaikoak, eta horrekoak edukitzen dituztela gasolindegietan, eta aizu, lore sorta bat oparitzen badizute, keinu erromantiko bada, gasolindegira joatea, ez da oso erromantikoa. Dena baina lurretik, loreak eta petroleoa. Wow. Jarritzak egu musika Pablo isiltzeko. Maite zaitugu, Pablo. Maite ederra, Mikel Gariko izan denalikin jarraituko du country giroan, baina esan barrako hau ez dela, ez da amodio romantiko kantu bat, askotan horrela interpretatu da, baina Hondarribiari haren herriari eskinitago kantua, eta maite du Hondarribia Mikel Garigoitzek, eta alaxe kantatzen dio. Horen aztena kontria, Matxe bat bat bihotzian gorri berde eta urdina. Aizue, eta maite dut bide batez, gaur iraiaren 17 countryaren mundu eguna izate honek, Mikel Garikoitzen musika berreskuratzeko eman didan aitzakia, entzuleok, ze nik garai batean ikaragarri pila entzun ditute Mikelen diskoak, lagun asko izan ditute han tartean berarekin ere jotzen, eta berarekin ere askotan egondakoa naiz, eta bai oso gertu izan dudan proiektua, eta denbora entzun gabe, eta gaur goiurik sarrera sortzerakoan eman dizkita itzakiak eta bideak entzuleok zuekin kantu eta rauek elkarbanatzeko. Kantu ederra, horixe nire bigarren maite eta kontatuko dizu edala. Zure baimenarekin aiora. Edo zu kontatuko duzu zure eta gero nik nire. Sandwicha ingo du. Bale. Bale. Zina zure maite duta? Nire maite duta da, eta bazpare pentsatuta etorri naiz, ja pixkat ezautzen zaituet. Larun baten Intxaurrondoko festetan, ingenun trontza saioa, 28 emakumek. Epa! Eta asko maite detor sortzen den giroa. Bigarren urtea da urten egiten dela jaietan, hain dela 10 urte ere ingenun, baino 10 urtetan zeharretzan egin berriz, eta lehen urten errekuperatu intzan, aurten berriz egin deu, 28 emakume denetarikoak. Hobeto dokerrago moldatzen geanak, batzuk bastante txukun beste, baino plazan. Eta oso giro politia sortzen da gure artean, oso giro politia sortzen da ikusleekin eta asko maite dut egun hori. Taritzen zarete entrenatzen urtean zer? Saiatu geha, batzuk aurten, ibili geha urten zeharre bai gelditut entrenamendu egiten, batez ere guztua ibili ginalako lehenko urten eta ez genulako utzi nahi iraieko asteburu bateako azken preparatibo bezala, orduan erabaki genuen segi nahi genula urten zehar eta politia izan da baita bide guztia ez, nola lortu egurrak, zerrak zorroztea eraman behar dira, nun egiten da hori, trontza bat erosi behar da, eta hori guztia deskubritzen jutea eta gure artean antolatzea, eta oso politia. Izu, nire bil pentsatzen, nik ez dut trontzan inoiz egin, baina
hor, gerriak nekatzen dira gehien, hankak, gorputz oso esango didazu, baina gerritatik tirare egingo da, ez? Gero, segun nola egiten dezun, klaro, gu hasi ginen iten jakin gabe, gero pixkanaka jendeak gomendioketare emateizkizu, ez? Hola jarri edo beste modu batea, trontza o arpana o zerra bea segunen olakoa dan diferente iteue, tira bakarrikote dan edo aurreak are bai, eta nik esango nizuke hoxe porroin da bukatu nula, besoken itxula sentitzen bigarren tirada, baino hasierakotan adibidez, bai gerrialdea eta jenun gerrikin gehiago tiratzen nulako, oain aldala gorputz osoakin, ez? Bizkarreko muskulatura osoa erabilita. Ez du hainbeste izan behar, izan beharra hainbeste besoakin gehiago. Bueno, hau, ezer jakin gabe, Ibilia... Bai, baina askotan esatu dute, besotako giarrak oso giar txikiak direla, oso indar gutxikoak eta oso prezisoak, eta aldiz bizkarreko korea, abdominala, dena, asko zindartxoagoak direla gorputz osoa, eta bai. Bai, geldi baldin bazaude eta besokin, horrek, besotan indar handia eta potentzia handia baldin badukazu, ingo dezu, baino berez, denakin lagundu behar diozu. Nik esan barra dukat, horreko asteburuan, ikatzkalean bintzat asko entzun nuela trontza txapelketa inguruan. Jende asko zegoen oso emozionatuta ere, eta ikatzkaleko larumat gaueko maite dutak, izango ziren horiek, imaginatzen, baina komentatu goziaten. Aldezarreko pare ban eskare bazian, intxa horrondon agonbiatu genitxun baita, eta animatu zian, eta orduan bortxiskat. Neri duz palauekin nitzuen un asuntaz. Ze ona. Batek nobiltzen. Aspaldi lierren kantutzarrago jarri gabe, hemen Arima Soul edo Lidia Insaustirekin hasi kantua. Atzo izan nuen konversazioa lagun musikari batekin esaten batzutan baduela kantu batzuk goiti bera ikaragarrezko kantuak direnak, baina batzutan kantuak zatitxo batekin, pasarte batekin, aurre estribillo batekin edo bigarren estrofa batekin hor gertatzen den eta zerbait mugitzen dizun zerbaitekin kantu guztia justifikatzen duela. Esku ekin biluztu nazazu emekin. Eta niretzat kantu honen zatitxonek abestia, diskoa eta dena justifikatuko luke. Eta izan liteke maite dut bat, baina nire maite dut beste bat da. Eta da, banera mala almazen bateko giltza, behar izaten dudan almazen bateko giltza, eta nire airpotak asko erabiltzen ditudan, eta, lortuko duzu, musikari bezala, irrati esatari bezala, gazetari bezala, gauza asko entzun eta ikusi behar izaten direla, eta niretzei gustatzen gainera mugikorraren bozgorailutik kaka ematen egotea jendeari trenean edo terraza batean eserita, orduan beti nabila airpotakin bueltaka, bi astez galdute izan ditut, eta igande azkeroztik gure laborategiko giltzak eta nire txeko giltzak ere galdutan dituen. Eta atzo, momentu batean, 2 minututan, pum, pan, bai batzuk eta bai besteak denak agertu ziren. Eta nire bizitza orekatuago eta ordenatuago dago orain. Zure esku ekin biluztu. Txatari begiradat botako diogu, bestela aserretuko zaizkigu hemen entzuleak, eta bagoaz BTS giroan Ego Korearaino bidaiatzera. Egunon, Pablo Rubio jarri duzu hilea, zertarako Atlantikaldira joateko? Rubio ezan naiz beti, gerozta gutxiago tamalez, baina gaur argiak beste modu baten emango ditzu garazki. Argiagoa dirudi zure hilak. Txikitan flekioen aukan, hau beste gomaterako itzen nago. Pabloren txikitako anekdotak sekzio baterako eramango lukete. Bai. Nire maite duta da aurreko igandeen ze kontzertu ederra, Kakaintzona irratian Joseba Irazoki eta Isuoren diska berria, zelako orea Irazoki eta bere paranoiak zelako gitar jolea ondia. Horrekin gehi bat besterik ezin dugu egin, ze Joseba Irazoki matxin bada. Nire bi fan, Ander Zubillaga eta Irazoki, Gorka. Nire bi fan edo ni naiz, bera. Bai, zure bi musikari kutxun, fan azuzara. Ziurrenik beraiek ere zu maitatuko zaituzte asko, baina, esan dut, baina bai, Ander Zubillaga eta Joseba Irazoki, bi gitarra jole ikaragarri hondi. Aupa jora dantza txikia, bai, eharrak dantzak, Pablo glamuroso, nahi dut akreditazioa oso zaila da. Pablo AAA, zer gertatzen da etxe horretan, talde ona, ni ere segure irratia entzuten tanereak, tanereak, jaski ez da egitzen momentan esan duen tanereak. Nintzen estali geruzak
Baintzuliok 10:36 minutu dira eta guk aurrera egin behar dugu, baina aurrera egiteko zerbait ere kontatu behar dizugu, aurten ere gurean izango ditugula, diamantezko gosariak zinemaldi giroan Gronx jatetxearen eskutik. Badator 72. zinemaldia eta bigarren kafean indarrak Gronx jatetxean hartzen ditugu. Zurriolan, kursalaren pare-parean, zinemaren izarrak nazioartekoak dira, baina janaria bertakoa 0 kilometrokoa. Goizeko 8:00 gosariak martxan dituzte eta baita guretzat ere. Euskal zinemaren izen handienek Gronxeko gosariak dastatuko dituzte diamantezko gosariak tartean. Sukaldea etengabe zabalik gaueko 11:00-etaraino. Zurriola etorbideko 6. gozatu zinemaldia Gronxen. Entzuleok, guaz aurrera. 하지만 방탄소년단이 진격한다면 어떨까? 진격해 방탄소년단처럼 진격해 방탄소년단처럼 진격해 방탄소년단처럼 진격해 Aiora mugik egunon berriro. Mikro irikiko izut ez dara. Aurreko ne bai, ala intzen. Bai. Bagize gertatzen dan, ondo konponduko dut hau. A ber. Bai. Hain integratuta zaude hasieratik, dantzan, maite dutetan eta gurean, betiko gure 3 mikrofonak iriki eta ja barna biltzen zaitugula sentitzen dudala. Eta naiz konturatzen, laugarren hori, pixkat gu irutatik kanpoko hori ere igo behar dizu dala. Ondo konpondua. Baietz? Bai. Bueno, hemen txeri gara, atak on bandan entzuten. Bai, hau aurreko asteako eskatu nizuen abestia da. Gaurko beste abesti bat eskatu nahi nizueke, No More Dream izena duna. Hoi dalako BTSen lehenengo albumeko debuteko abestia. Horrekin hasi zian BTS bezala sartu. Ala, nere buruan, lehenengo 3 segundoiek 0 K-pop dira. Hau uste izango dela, etortzen naizen bakoitzan edukiko dugun konversazioa, zer da K-pop, zer ez, estilo. Hau da, esandakoa, BTSen lehenengo albumeko gaur fisikoan ekarri dituta ikusten aibaldin bada norbait ikus ditzan, etxian dauzkat armarion jarrita, beraz, erakusteko. Too Cool for School izena du lehenengo albumak guaiegiak eskolarako, nola baita esateko. Eta lehenengo abestia da No More Dream. Amets gehiago ez, edo pixkat hola ez. Eta bestiak behin da berriz esaten duna da baita zein da zure ametsa, edo ametsik badezu, ametsik ez dezu. Eta, bueno, hori ez, K-popean eta beste genero edo industria askotan esaten da, edo asko pentsatzen da taldekidek eta artistak berak ez diala izaten musika sortzen dutenak, edo letrak sortzen dituztenak, dala beste norbaitek sortu eta beraiek abesten dutela, eta askotan ala izaten da, beste musikari askokin bezala. BTSen kasuan, sortzen duten musikaren zatirik handiena beraien gandik hasten da, letrak eta musika gero egia da kanpoko produktoreak eta bestelako artistak ere parte hartzen dutela, baina oinarria oso beraiena da, sorreratikan. Hau da, abia puntua bai izan zen, oinarria izan zen, zuek kontatu behar dezute, hitz egin behar dezute, zuek dakizuten horri buruz, kezkatzen zaituztena, askatu nahi dezuten horri buruz. Eta orduan, lehenengo albuma 2013koa, 16-21 urte bitarteko 7 gaztetxoek egindakoa, zer ezagutzen dute batez ere, eskola bizitza, ez, pixkat hortikan. Eta ze gertatzen da, eta hemendikan joa igual puntu serioago batetara, bueno, hemendikan esango ditutenak beti dira nik irakurri dituten artikulun arabera, ikusi dituten reportajen arabera, liburuetatikan, serietatikan eta jaso detenaren araberakoak. Okerregon naiteke, eta norbaitek zuzendu nahi balin badit beti ongi etorria izango da. Baina, bueno, nik ikusitakoan arabera, Egokoreako hezkuntza eta gaztetxoen bizitzan izugarrizko presioa egoten da. Kriston konpetibitatea eta sustatzen da oso gaztetatikan, helburua dalako
Azken helburua da, Hego Koreako top enpresetan lanpostu bat lortzea, bizitza duin bat eduki alizateko, orduan, top enpresa horietan sartu alizateko, top unibertsitateetan sartu behar dezu, oso zaila izaten da, eta orduan, ja hortan pentsatuz, gaztetatikan hasten da gaztetxoen arteko kompetizioa. Vale, presio maila sekulakoa da. Bai, nik behintzat ikusi detenaren arabera, bai, eta irakurri izan dituen lekutan beti jartzen du, igual izaten dituztela 16 ordu egunean ikasteko, hau da, eskolako zehaztutako orduaz aparte, gero akademia orduak edo liratekena, gero beraien kabuz ikastea, hau da, badago presio hori, dala, zure ikaskidek baino hobea izan behar dezu, ze horrez dira denak kabitzen eta zuk egon behar dezu besteen gainetik. Presio izugarri hori bai sistematik eta gurasoen gandik eta datorrena ez, azkenian da gurasoek bizi on bat nahi dute seme alabentzat, gainea kontutan hartuta egoera oso zaietatik datozela, orain dela ez hainbeste bizi zituztelako gerrak, ekonomia egoera oso zailak, orduan badago hori ez, nire seme alabek nahi dut bizi on bat izatea, beraz ikasi eta erabateko presio hori gero ateratzen da baita ondorioak dituna dira suizidio oso tasa altuak dauzka gazteen artean, beste adin batzutan ere bai, baina kezkagarriak izaten dian datu batzuk dira. Daukate, adibide bezala, niri atentzioa eman ziten, unibertsitaterako maila emateko azterketa hori ez, hemen selektibidadea egin genuna guk bere garaian, edo danadalako hori, azterketa hori hain da importantea, kasi herrialdea erdi paralizatzen dala. Trafiko kontuak eta aldatzen dituzte gazteak eskolara iritsi alizateko, inkluso gelditu baldin bazea ataskoren batean, istripuren batengatik edo poliziari esan aldi ezaiokezu, eta igual etorriko dia motorrean zu azterketara eramatera iritsi zaitezen, aldatzen dituzte baita obrak, kalean obra eta nahi baldin badia, eta hor azterketa bat baldin badago, igual obra gelditu egingo da zuk azterketa egiten duzun bitartean, edo hegaldiak ez dira pasako, ingleseko lisenina tokatzen dan tartean, hegazkinik ez da pasako hemendik zuek ondo entzuna alizateko. Ete wow! Nik irakurri detena. Eta da hori, azterketa dalako hilala bizikoa, batzuetan literalki, ez da, oso emaitza ona, atera berdezu hemen, gero unibertsitate hortan sartu alizateko, gero enpresa hortan sartu alizateko, azkenean bizitza hori izateko. Eta testu inguru hortan, da, niretzako aipagarria lehenengo albumeko, lehenengo abestia udalako No More Dream, eta esaten du hori ez, gazteei esaten dimezua da, zein da zure ametsa, ez bestek zuretzako jarri zutena, ez uste dezuna zurea dela, hau da, erronka bikoitza da, ez? Hau da, gaztei esaten diena da, altxa pixkat burua begiratu ingurura eta esan ez da haunik nahi detena, eta gero begiratu izpilura eta galdetu zure buruari. Baina badaukat ametxik, badago zerbait egin nahi detena. Eta orduan hori ikarri nahi nun gaur aurreneko abesti bezala. Uste malin baiazue, bigarren abesti bat ere gustatuko litzaiek aipatzea, dalako bigarren albumeko abesti nagusia, no izena duna, N-O, ez? Eta hori ez, abesti hau da bigarren albumekoa, bigarren albumak izena du, are you late too? Zu ere berandu zabiltza. Hau da, School Trilogy deitzen da, lehenengo 3 albumak ikusi nahi balin badituzu. Dia, eskola trilogia bezala ezagutzen dianak, 3etan lantzen dutelako gaztaroko kezka horiek, ez? Eskola, bestelako gaiak ere bai, aldenengo maitasunak eta pixka bat hortikan. Eta bigarren abesti hau, no, da oraindik eta esplizituagoa zentzu hortan, ez? Letrak esaten du zuzenago, ez? Helduak dira, zure gurasoak dira, azkenian behartzen gaituztenak zure ikaskidea zapaltzea, bere gainetik jartzeko, eta zehazki daude hola letratan, eta bideoklipa ikusi nahi baldin badu norbaitek ere, bideoklipa da bigarren abesti honena, oso bisuala, hau da ikasgela bat, barkatu, igual hain naiz luzatzen, baina ikasgela bat dena txuriz, beraiek daude, BTS-eko kidea daude mai txurietan, pupitre txurietan eserita, uniformez jantzita, aurpegiak ere ikusten zaizki oso berdin, makillaje berdin batekin bezala jarrita, eta aurrean dago
pulpituan igota irakaslea, autoritario eta polizia dauka ondoan. Eta agertzen dana da hori, ez? Eseritako automatak bezala, irakasleak poliziaren laguntzaz esaten duena obeditzen, pastilla jartzen dizutena irensten, eta gero dago apurtze bat, dala, BTS-eko abestia sartzen den momentua, eta azten dirana konturatzen gertatzen ari danaz, altxatzen dira pupitretatik, botatzen dituzte, juten dira poliziaren aurka. Bale, pentsatzen ari naiz, zer esaten dute Koreako gurasoek honen inguruan? Presioa alakoa balin bada, batean edukitzea, hain famatua den talde bat, baian ez, presiori zalantzan jartzen duen mezu bat sortzen eta mezua zabaltzen? Karo, hau ez da hain famatua den talde bat. Claro, hau da siera. Lehenengo abestia, astapena egia da. Bigarren albuma, eta hauek datoz bankarrotan zegoen konpainia batetik. Osea, underground dogs, ez? Osea, zerezetikan denera iritsi den talde baten historia da. Nik ikusi detenaren arabera, benetan da horrela. Hau da, baldintza oso txarretatik abiatutako talde bada, eta orduan hasi zianian ez ziren inor. Ez ziren konpainia handi batekoak, ez zeukaten proiekzio mediatikorik, orduan dena junda oso pixkanaka, orduan lehenengo abesti hauetan, ez dakit gero zer reakzio gongo zen, gizartean, baino niri behintzat, bai harako eta bai honako, oso mezu potenteak iruditzen zaizkit. Hau dena, kokatu behar dara kontekstu batean, herrialde xelebre baten kontestuan, ez? Soziologikoki eta sozialki oso berezia den herrialde baten testu inguruan. Xelebre hitza kakotxekin, ze batzutan ere bai sentitzen dut, hemendikan nola begiratzen ditugun gauzak, epai batekin edo begiratzen ditugula. Bai, enaiz xelebrekeri azalekoaz ari, ari naiz, seguraski trauma psikosozial bat daukan herrialde batetaz. Edo nik bintzat han igarotako denboran eta han ikertutakoan, eta somatzen nuen pixkat hori ez, adiez, kultura tradizional korearra ze puntutaraino dagoen iaia desagertarazita, eta Japoniaren inbasioak etengabe nola pixkat ordezkatu duten hori, Japoni izan etzenean estatu batuen presentzi izan zen, nolabaitez, nortasun krisi batean dagoen, eta krisi hortan, bizirauten saiatzen ari den gizarte baten testu ingurua edo, ez? Bai, nik ere ikusi detenaren arabera daukate korear izate edo arrotasun hori demostratu behar hori, ez? Hau da, zuk esan dezuna, Japoniaren menpe urte askoan, estatu batuak emamua ere beti hor, gerratatik pasata, rezesio ekonomiko izugarri batean egon zian, eta lortu zuten ateratzea hortik baita herrialde bezala, eta orduan badaukate hori ez, eszelentzia hori demostratu nahi dut, kosta ala kosta. Eta horregatik handa, onenak izango gea, hontan onenak izango gea, eta hezkuntzari begiratu ezkeo, egiten dian azterketa horiek PISA edo ezakit oso nola deitzen den, hezkuntza ikertzen duten edo baloratzen duten azterketa horietan oso emaitza onak ematen dituzte. Hori da, ez? Eszelentzia lortu nahi dugu, demostratu nahi dugu gai gehala eta onak gehala, gero zein da kostua, ez? Pixkat. Oso herrialde autarkikoa da, erabat autosuficientea, erabat dena egingo dugu, ez? Eta hor gertatzen dira gauza batzuk ere, badibidez, guk ezagutzen dugu Samsung telefono marka. Samsung telefono markak ego Korean egiten ditu ibilgailuak, telefonoak, gruak, garabiak, igogailuak, ez dakit, denetarik egiten du. Eta hor badago, ez, barne politika bat, gu kapazak izango gara gu geu hau dena egiteko, eta lortzen ari dira gainera. Oso herrialde oparoa da, aldi berean, gero, horrek sortzen dituen bestelako, ez dakite, min edo kalte paraleloekin, baina albo kalte horiekin, baina bai da herrialde bat. Oso berezia, esango nuke. Bai, nik ere esango nuke hoi, denbora gutxian egin dutela, denok jarriko gea tope ontara, aurrera ateratzeko eta demostratzeko ze mailatan gauden, ez? Eta gero hori, bidean dauden osasun mentala ze puntutan geratzen da, eta pixkat ikusi dute adibidez hau lantzerakoan hori, ez? Eskola presioagatikan eta karrera presioagatikan eta gaztetxoen artean, hori, suizidio tasak eta kezkagarriak diala, baina ikusi dietenagatik baita helduen artean ere dago oso altua, hori, ja puntu batetara iritsitakoan igual zaintza sistema bat ez dago,
hori gauza asko pasatakoak dia aurretikan eta baliabiderik gabe geratzen diala eta bai, olakoak ere badaude. Samsung adibidez izango litzateke top enpresa horietako bat mundu guztiak sartu nahi duna. Ikusten ari naiz, oso bitxero ditu zait, bertan, egokorean, 7 urte dituzunetik, 15 urte dituzunera, eskola doainik da. Ez duzu ordaindu behar, horrek ere eragingo du baita ere, eta presioak eta dana dalakoak, baina gero, naiz eta doainik izan, familia bakoitzak, bataz besteko, aur bakoitzeko, $8,000 inguru gastatzen ditu urtean, eskolaz kanpoko eskoletan. Hau da, errefortzuko eskoletan, eta ez dut eskola ordaintzen, baina gero dirutza bat uzten dut, nire semean, nire alaba ateratzen denean klasetik, joan dadin matematikaren errefortzura edo dena dalakoa, oso bitxi iruditzen zait. Nasketa, eta jartzen du baita ere, irakasleen artean ere segulako presioa dagoela, zen nota onena duten hautagaien 5% soilik lortzen dute irakasle eskolara sartzea. 5% ekarrik. Bertan hori izango da... Irakasle izatea pentsatzen dut errespetu handiko irakasleek ere kriston arazoak izaten dituzte, eta ez dakit lehengo urtean izan zan, edo ez dakit greba izan zan, protestak izan zian, baina irakasleak aterazian blokean protestatzera baita oso babesgabe sentitzen zialako, ez? Ez zaukatelako autoritaterik eta aukerarik ere ikaslean autoritatea zentzu honean, ez imposizio bezala baizik eta hori, nola azkenean garrantzitsuena den nire ikasleak nota onak ateratzea errudun jarriko dut irakaslea baita. Eta irakasleak egiten duen gauza minimoa begiratuko dut, eta hor gurasoek eta hemen beti dago baita ere klasea, hau da, botere gehiago duten familiek esaten balin badute irakasle horrek ez du eukiko kontran esateko ezer, ez? Hor ere jerarkia asko dago familien artean eta familia batek esaten duena, familia horre diruduna baldin bada eta ondo kokatutakoa baldin bada, berdin dio bere argumentoak, ontzat emango da. Hau dena beti ere, esandakoa, ikerakurritakoaren arabera eta gauza hauek asko izaten dira, ez kultur adierazpenetan, serietan, liburuetan, pelikuletan, musikan, dena ez da beti esaten den bezala, baina errepikatzen baldin badia elementu berdintsuak eremu guztietan esan nahi du hor badagoela zerbait. Nahi izan galdera bat egin, itzulita BTS-era, lehen aipatu duzu, lehen diskoan oso kritikoak zirela sistemarekin, edo bintzat, bai bilatzen zutela mezu hori kontra nideko mezu bat, desagertu da mezu hori eurrengo diskotan? Famatuak egiten joan diren enean? Nik ere galdera bera pentsatu dut lehen, eta zutan nengoen. Eskerrik asko, Paulo. Nik uste pertsona bakoitzak emango lizukela erantzun ezberdin bat, ze badago jendea adibidez atera zutenean, jendeak deitzen dion bezala inglesezko trilogia, Dynamite, Butter eta Permission to Dance, jendea askori iruditu zitzaion, saldu dira, inglesez atera dute, testakize eta bakizer, ja ez dira lehen zirenak, baina diskurso hori ja ez dira lehen zirenak, ikusi detenagatik nabilen zuten 2015ean, esaten zuen jendeak, 2017ean, esaten zuen jendeak, 2020ean. Bueno, hau gertatzen da... Gero, edukiak bai jundia aldatzen, hau da, evoluzionatzen jundia, hasieran esan detenagatik, oinarria da, zuk zure esperientziatikan... Bai, eta adinak dakarrena da, hasierakoa da hori, eskola trilogia eta gauza batzu landuko dituzte, gero, etapa oso bat ere badaukate Love Yourself deitzen dana maitatu zure burua, eta oso sakon lantzen duten kontzeptu bat da, eta hor ere badago sistemaren aurka egiteko puntu bat. Azkenengo lan batzutan ere sartzen dira, ez dakit, ez da agian orokorrean, sistema mierda bada, baina gauza batzuei referentzia egiten dioten elementu asko daude, azken... bakarka aritu nian lanian adibidez, baten edo bestearen lanetan ikusi dezakezu zehazki idol sistemari egiten zaion kritika bat adibidez, dala K-popean oinarrian dagoen sistema, ez? Idol figura sortzea, oda besten duen pertsona horren ideologizatutako figura hori eta horrek zer suposatzen dion pertsona horri, zenbaterainoko desgastea eta tal, horri zuzenean egindako kritikak ere badaude, orduan nik ez nuke esango galdu danik. Beste forma batzuk hartu igual bai, baina nik ikusten dut behintzat egiten duten guztian edo askotan behintzat. Nik beste galdera daukat pixka azalekoagoa, baina hemen disko batzuk ekarri dituzu. Zenbat balio du esaterako School Loop afer honek?
Jaten duzu delako formatoa, diskoaren formatoa. Musikariok ibiltzen gara disko baten atarian beti pentsatzen, ze formatu egingo dugu, zerbait pixka berexiagoa, igual hau pixkatola sendogoa da, eta gero dator BTS-en disko hau, bai, entzun, diskoa zabalduela 3 horritan, eta... Hau, bueno, nik, claro, hori da, hemengo CD-ak, pues, irikitzen duzu plastikotxoa, CD-a dago bere liburu xikatxoarekin, eta kitxo, nik horrelakoak deskubritu ditut batez ere beraiekin, baina kontua da, beste industriaren beste alor guztitan, fisikoaren salmenta, bera zijoan momentuan, hauek eman diote buelta, eta reinventatu dituzte gauzak eros dezazun. Orduan, album bakoitzak dauka zerbait berezia, ez? Eta pues lehenengoetan hauek ez daukate, baina orain oso ohikoa da fotokar argazki txoak ekartzea opari, orduan jendeak erosten ditu album bat baino gehiago kolekzionatzeko, eta... disko beretik ale bat baino gehiago. Bai. Eta ateratzen dituzte baita variazioak, ez? Kasu honetan ez, bakarra dago, lehenengoa dalako, beitu bai, Eskuslofa Ferreko argazki bat. Baina azkenengo albumetan adibidez, atera ditzakezu 3 bertsio. Eta bertsio batek izango ditu hemen barruko argazkiak tematika batekoak, besteak beste tematika batekoak, eta 3garrenak beste batekoak. Jokua pasadute. Baina hau K-popean oso ohikoa da, eta askotan kritikatu izan du da dalako, ateratzen dituzue bertsio minimoki ezberdinak, jendea engainatu eta eros ditzan. Ez da K-popa hau egiten duen bakarra. Taylor Swiftek ere bere azken albumetik ez dakit zenbat kopia ezberdin atera zitu. Edo Charlie XCXek Bratekin baita egin du Brat 1, Brat Deluxe Edition, Brat X, eta bertsio disko beraren 18 bertsio ezberdin. Bai, honek ematen diona buelta da hori, ez? Ja jendeak musika lortzen du beste bide batzuetatik, zer eskaini dezaket jendeak erosi nahi duena. Eta pixkat hortikan egiten dute oain. Oso interesgarria mundu mailan igual talde entzunena izango dena gaur egun, imaginatzen dut, formatu fisikari besteko garrantzia ematean. Bai, eta bada hori ere resistentzia modu bat, naiz eta bai helburu komertzialak egon atzean, nik hau ez dut gaizki gusten iruditzen zadarako diskoak saltzea beti dela helburu komertzialarekin egiten den zerbait, eta disko bat amortizatzeko eta musika industria bizirik mantentzeko modu bat. Askoz kritikagarriagoak diren, beste eredu ekonomiko batzuk ikusten ditut musika egintzaren inguruan, asko gugandik oso gertu, diskoaren formatoa zaintzea bizitza osoa iaia kolekzionista modura balioko dizun disko liburu puxka hori, etxoine, zure kamara jarriko dugu hemen streamingen dodenentzako. Lehenengo albumeko argazkiak eta estetika da hain ezakizu izerabili. Bai, ez da berezia da bai. Bueltaka ibiltzen garela Durangoko azokan, jada jendeak diskoak ez ditula erosten, eta euskarri desberdinak behar direla. Lehenko urtean etzan izan kainakai zereal kaja bat. Hori da. Guapísimo zan kainakai zereal kaja. Eta berak nola saltzen zizun. Hori da, pueste buelta Eta hemen dazkat gometxa hauek, eta gero jartzen diozu hau, eta zen como, ze puta amazean. Azken urtetan dela posterrak, dela QRz, jantziteko kaseteak, kainakai hortan oso fina izaten da beti, Durangon bertan ikusten direlako, ez horrelako, baina ideia honen atzean dauden formatu asko. Eta gero, fandomak ere dauka oso barneratuta erosi. Hau da, artista babestu nahi baldin badezu, eta baliabideak baldin badituzu hortarako, ez baldin badaukazu, ez da ezer pasatzen, hori ere oso argi, erosi albumak. Hori da beraiei zuzenean maite zaituztegu, asko gustatzen zaigu egiten dezutena, eta nahi dugu segitzea egiten dezutena egiten, hori da moduri zuzenena esateko, erostea beraien albumak. Aiora Mujika, goizeko 11ak ditugu, azken ordukoaren bila egingo dugu salto, eta zu agurtuko zaitugu, bi aste barrura arte. Eskerrik asko. Zuri plazer bat oraingoan ere. Entzuleok, bagoaze aurrera eta puntualtasun osoz, 3 segundu barru goizeko 11ak izango direlako, eta guk ez diogu, gure lankide Aritz Santamariari itxaron arazi nahi, beraz audioa beguratu, eta bagoaz azken ordukoaren bila Aritz Santamaria egunon. Egunon, bai, zer mouz.
Nazioartekoak agintzen du eta komentatuko dugu Gaza hiriaren kontrako lurreko erasoaldiak milaka palestinar hegoaldera mugitzera behartu dituela. Israelgo armadaren bozeramaileak hegoaldera mugitzeko deia egin die beraz Gazako hiriko biztanleei. Hiriburua borroka eremu arriskutsua dela argudiatuta. Ildo horretan bizilagunen 140 hiritik atera dela gaineratu du. Dena den zenbait iturriren arabera 500.000 gazatar gelditzen dira oraindik ere Gaza hirian. Lehen datuen arabera gau honetan 106 lagunekoa zen hildakoen zerrenda. Bestalde aipatuko dugu nazioartetik ere Ameriketako Estatu Batuetako presidente Donald Trumpek bere bigarren bisita ofiziala hasi duela Erresuma Batuan eta protestek markatutako egonaldia izango dela. Bain zuzen ere Erresuma Batuko segurtasun indarrek 4 pertsona atxilotu dituzte Windsor gazteluan Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidentaren eta Jeffrey Epstein sexu gaizkile zenaren argazkiak proiektatzeagatik. Izan ere, manifestazio talde horrek olana bat jarri zuen gazteluan eta ondoren Trump eta Epsteinen irudiak proiektatu zituzten. Bada toki horretan Windsorren harrera egingo dio Carlos III erregeak agintari Estatu Batuarrari goizean zehar. Eta gurera itzuliz edo gurera gerturatuz aipatuko dugu euskararekin harreman zuzena duten pertsonek laguntza eta baliabideak jasotzeko webgune berria eratu dutela. On.eus da plataforma digitalaren helbidea. Eta plataforma digital honek 4 publiko nagusi ditu helburu. Haur euskaldunak dituzten gurasoak, euskara ikasten ari diren helduak, euskaraz bizi nahi dutenak eta euskararekiko interesa duten erdaldunak. Horretarako edukiak bete beharretara egokitzeko sistema berezia garatu dute. Webgunean artikulak, aholkuak, bideoak eta tresna praktikoak aurkitu daitezke, besteak beste etxeko lanetan aurrei euskaraz laguntzeko gida edo hizkuntza transmisiorako baliabideak ere. Urtea bukatu baino lehen atal berriak gehituko dituzte, hala nola euskarazko arreta zerbitzuen aurkitegia, euskaraz goza atala, berri baberra eta podcastak ere bai. Horrez gain, euskal sortzaileen zutabeak eta sare sozialetarako eduki bereziak izango ditugu beraz, hoiek on.eus plataforman ikusgai daude jada. Trafikoari dagokionez, lasaitasuna nagusi den arren, aipatuko dugu Lehintze Gatzagan, Zuian eta Elgoibarren trafikoa motela dela bideranak edo bidelanen ondorioz. Beraz, hauek esan da, inigo berriz ere zuena da hitza. Eskerrik asko Baritz, Santa Maria Guerdiko 12etan informazio gehiago hemen naiz irratian guk aurrera egingo eta aurrera egiteko Gartxot Unzain Letona gonbidatu behar dugu gurera, dagoeneko Anjon Arazpin ere gurean da eta soinu probetan murgiltzen garen bitartean, Gartxot Unzainen musika proposamenekin utziko zaituztegu. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero, hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioarekin Brasilera eraman nahi zaituztet. Bertakoa da Tim Bernardes artista, eta gaurkoan bere kantu bat ekarri nahi izan dizuet. Zergatik? Izugarri gustatzen zaidan artista bat delako, eta gainera brasildarrez kantatzen duen edo nork nire miresmena izan hori duelako automatikoki. Izugarri gustatzen zaidan hizkuntza bada, eta benetan Tim Bernardesen kantuak oso goxoak iruditzen zaizkit. Kantautore gisa gitarra bat soilik erabiliz ezagutu dut nik, baina gaurkoan kantu instrumentu gehiago dituen kantu bat ekarri nahi izan dizuet. Zuzenean jotzen duen Ola hain zuzen ere. Hemendik Tim Bernardes entzuteko gomendio izugarri bat bidali nahi dizuet. 3 disko dituela esango nuke. Taldetan ere aritutakoa da, baina nik bakarlari gisa ezagutu dut. Beraz, hortxe, esan dizuet, Tim Bernardes Brasiletik zuzenean Ola abestia kantatzen. Olha, será que vai ser mesmo desse jeito? Vi tudo errado e só virei de costas. Você se armou e eu bati de volta. Olha,
Estou tão cansado, eu já não sei mais nada. Não sei quem começou, sei que não para. Ninguém mais tem razão na nossa história. Por que você não me contou como chegamos nesse ponto? Quando é que foi que essa parede se ergueu entre nós dois? Você não digeriu o nosso lance. Quando eu dei trégua, você quis revanche. E eu não hesitei em aceitar. Olha, e como eu soube agir, não foi bonito. Mexeu comigo, terminou no grito. E o ódio que eu guardei foi meu comigo. Por que você não me contou como chegamos nesse ponto? Que foi que essa parede se ergueu entre nós dois? Olha, esse talvez seja o final da história. É muito triste ter chegado nisso. Se eu lembro que sonhamos no começo. Por que você não me contou como chegamos nesse ponto? Quando é que foi que essa parede se ergueu entre nós dois? Você não me contou como chegamos nesse ponto. Quando é que foi que essa parede se ergueu entre nós dois? Hortxe entzun dugu Tim Bernardesen All A kantu puska, benetan berezia. Urrengo gomendioarekin, Australiara eraman nahi zaituztet, hain zuzen ere, bertan ezagun xamarra den Chet Faker ekarri nahi izan dizuet, Inefficient Love izeneko kantu berria kaleratu baitu. Askok ezagutuko duzu Chet Faker, garai batean nahiko sona handia izan zuela, esango nuke, batez ere orain oroitzen ez ditudan pare bat single etortzen zaizkit burura, baina bide luzea egin duen artista da, ez Australian, baizik eta mundu mailan, eta ez dakit disko berria kaleratu duen, baina niri single hau iritsi zait belarrietara, eta berezi eruditu zait, gustatu zait. Elektronikan eta ez dakit trip-hopean hasi zen artista izanik, asko gustatu izan zait beti akustikorako eukiduen usai hori, eta bere abesti guztiak bereziak direla esango nuke. Kantatzeko moduare oso erakargarria egiten zait, eta single berri hau ere izugarri gustatu zait. Beraz, aste honetako bigarren gomendio gisa, Chet Fakerren Inefficient Love. Hortxe duzue. Love me
till the end of time. Pick up all my peace of mind. Feels like running overtime. Won't someone come and change my mind? Tell me what your secrets are. I'll tell you mine and we'll get far. Feels like running overtime. Won't someone come and change my mind? My inefficient love again breaks my heart into pieces. My inefficient love. Some friend calls my name and then leaves in the end. My inefficient love. Till I'm old and white. Take my blood and make it right. A million years, a million fights. But love is nearly always right. Paradise is here tonight. Would someone come and make it mine? God is stripping up my life. So who am I to stop and fight? My inefficient love again breaks my heart into pieces. My inefficient love. Some friend calls my name and then leaves in the end. My inefficient love. Hortxe entzun dugu Chet Bakerren abesti puska. Aste honetako 3. gomendiarekin etxera nator izan ere, Beñat Antxustegi txusta lagunak disko berria kaleratu du. Fisis versus Nomos izenpean burdin gozoa eta arrabioa jarri dio kantu bilduma. Berri honi eta hemendik benetan gomendatzen dizuet entzunaldi bat jakin, Bandcamp plataforman edo Euskarrian entzun dezakezuela, eta hauxe dela artistak zuzenean babesteko modurik onena ere. Baina, diskazo berri hau entzuten ari nintzela, gogoratu naiz, txustak bazuela, Beñatek bazuela Jose Ripiauren bertsio eder bat, eta Bandcampen arakatzen den biela, topatu dut. Hain zuzen ere, Antuan Nasia izeneko Jose Ripiauren bertsio ederra egiten zuen zuzenean txustak, edo egiten du batzuetan, eta ez nekien Bandcampen izango ote zuen, eta hor txarkitu dut, ez dakizu ez depoza. Eta ona ekarri nahi izan dizuet bertsio hau. Bere disko berria entzuteko aitzakia ere euki dezazuen. Asko maite zaitut, Beñat, eta disko ederra egin duzu. Hemen, garai batean, Beñatek egindako Jose Ripiauren Antuan Nasia bertsioa.
Berriro sentitzen zaitut Antuan nahasia, nahasia. Nora ezean zabiltza Antuan nahasia, nahasia. Gizarte honetan inor ez omen dago hartzen, benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Bideogen kultura honetan ortopedia nagusitu da. Sentimendu protesikuak mundu autista honetan. Berriro sentitzen zaitut Antuan nahasia, nahasia. Nora ezean zabiltza Antuan nahasia, nahasia. Gizarte honetan inor ez omen dago hartzen, benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Kaleak utxik, jende hautsik, baldaukagu guztionen beharrik. Sarean gaude konektaturik, interneten bidez mundua salbatzen. Berriro sentitzen zaitut Antuan nahasia, nahasia. Nora ezean zabiltza Antuan nahasia, nahasia. Gizarte honetan inor ez omen dago hartzen, benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Benetan oinarrizkoa dena ez dela ikusten. Ederra eta unkigarria Physis versus Nomosen Antuan nasiaren bertsio hau. Gorazu bainat, beste behin. Asteari ala ere, doinu alaiagoekin esan nahiko nioke agur. Eta izan ere, asko miresten dudan beste artista bat ekarri nahi izan dizuet. Batzuk akaso beldurtuko dira, baina egia da pop izarra izateari utzi, ez dakit, utzi dion, baina azken aldian beste leku batetik ari dela gure gaurko protagonista. Esan gainera oso produktore bereziekin biltzen dabilela, eta bere azken kantu bilduman, izugarri nabari dela produktore hauen lana. Asmakizun bat egiten ari naizela dirudi,
Baina Justin Bieberretaz ari naiz, bai, Justin Bieber, Justino, gure laguna. Beinola izugarrizko pop izarra izan zen, akaso bada, baina esan dizuetan bezala, azkenaldian bere musikal 80. hamarkadako kolorekin janzten ari da, eta McGee, Dijon eta doinuetatik aratago tarte honetan, noiz benka ekarri eta erakutsi dizkizuedan, artista itzelekin lanean aritu da bere Swag azken diskoan. Esan bezala, 80. hamarkadako ukitu handia duen kantu bilduma da, eta niri momentu batzuetan Michael Jacksonen oi hartzuna ere iritsi zait kantu hauek arakatzen ari nintzela. Bere azken bilduma, Swag 2 izeneko irekitzen duen Speed Demon kantua ekarri nahi izan dizuet. Oso ritmo itxaskorra du eta batez ere bertako melodiak eta flowak erakarri nau. Beraz, aste honetako azken gomendioa, hauxe izango da, Justin Bieberren Speed Demon kantu berria. Eta zu entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar bitartean, ondo segi eta zaindu zaitezte. Aio! I don't really need a reason to star you, just saw you. Don't pretend I got a reason to call you, it's not true. I only got a couple people to talk to, and it's not true. Yeah. And I don't even got the patience to argue, so are you out of your mind? I got a lot of reasons to fight, I got a lot of reasons to drive over you, but I put my pride to the side. I put my never stop. Had to take a turn and turn it into something that's new. Say you miss me, wasn't missing is a cock and a you. Wait and see, cause it's something new and improved. Yeah, yeah. Keep checking these chickens. Yeah, and I go speed racing for the record. Yeah, and I achieve greatness, getting better by the second. Yeah, and I go speed racing. We ain't finished just yet. Don't stress, baby. I keep creeping. A speed demon. She keep dreaming, I can't see him. A speed demon. Yeah, they try to say I'm out of my mind, but now they're singing every line. Got a lot of mountains to climb, had to leave some baggage behind. And there's something that's stronger than me, that's paving me a new lane and giving me an energy. And there's something in the way she made me certain I'm enough every day. Entzuleo goizeko 11:23 minutu dira eta Gartxotun Sain Letonaren doinuetatik aratago gomendio musikal zoragarri honekin egin ditugu azken minutuak, baina musika giroan jarraitu behar dugu asteazkena aitzaki eta dagoeneko gure gorko elkarrizketa akustikoen gonbidatua, estudian daukagu eta Pablo Zurutuzak aurkeztuko dizue. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Karma. Indiako hainbat erlijiotan gizaki baten ekintzetatik eratorritako energia. Haren urrengo berraragiztapen guztiak baldintzatzen dituena, perfekziora iritsi arte. Nik ez dut gauza askotan sinisten, ez behintzat erlijiotan, ez jainkoetan, ez ezer gutxitan. Ez da ere karman, agian ez dizkiet denbora gehiagi eskaini, edo batzui gehiagi, eta besteei ez errez. Tira, baina hau ez zaio inori inporta. Baina ziur, badagoela ni bezalakorik saio hau entzuten, eta hark ere ez duela sinisten. Baina aldi berean, sinisten ez duen arren, saiatzen dela bere onena ematen. Alik eta hoberen aurrera egiten. Interesak interes. Ez da alderatu. Baina egiazkoak dira, bidea eta helburua. Eta horretan bai sinisten dut, egian. Eta hori da gaur karmari eskatu diezaiokegun bakarra.
Izen honen atzean badagoelako egiazko hirukote bat. Egiazko kantuekin, egiazko helburuak, ideia onak, eta kantu originalak. Dirudienez, hori zen Karmak guri itzultzeko zuena. Hiru gizakiren ekintzetatik eratorritako energia. Egiazkoa. Eta eskerrak. Gaur, bigarren kafeko elkarrezketa akustikoetan, Karma. Egunon, Jon. Bai, mikroa irikiko dizu, barkatu. Egunon. Jon. Zer moduz? Bai, ongi. Zure, ziak ere? Bai, ondo gara. Ondo gaude. Bai, ondo gaude. Eta nik egia esan musikariak etorri eta gurean bi kafe hartzen dituzuenean, postpuntxo bat ematen didazu. Gustoko dute kafe zale zaretela baiestatzea eta bigarren kafea gurekin hartzen duzuela baiestatzea, beraz, bai, ondo. Bueno, Karmaren lehen aldia da hemen gure estudiotan. Gaurkoan formato akustikoan etorri zara, non daude beste bikideak? Bat lanian, eta biak lanian, bai, Miguel ere kurtsuak maitean ditu, musika kurtsuak maitean ditu, Miguelek, eta gaur sartzea zuen, behaz ezin zuen etorri, eta bakarriz jeniz, bena plazarekin, gitarrarekin, ez niz bakarrik. Hori da, gitarrarekin. Bada bide lagun ona eta ze gitarra, Martin horren inguruan frikismo pixkat ere egin genezake. Hemen soinu frogan antxon probatzen hasi denan inigotan ikusi ez du gitarra. Bai. Martin zoragarri batekin etorri da Antxon Araspin, Karma taldeko kide eta abeslaria. Eta tira kontatu behar dugu, Ziburuko liburu eta disko azokan ezagutu genuela elkar. Bai. Antxe, nik esan ezinen stand-up genuen bestaldean, tartean beste bate musikarirekin, han kontzertu akustiko batzuk izan ziren, eta, joan nintzen, kaso egitera bestelako lagunei, eta lagunaien artean ezagutu nuen Antxon, eta Karma zaleak, eta Karma kideak. Eta, sanien, nahizue, datorren denboraldirako egin marko dugu bisita, eta mentxe da bisita, azoka hauek askorako ematen dute, eta eskerrak, Bai, nik zitut eskertzen, gomitagatik. Bai, Ziburun egon ginen azokan, eta geroztik eman behar ginuen ere kontzertu bat, aste bat berantago, bena ez estatua izan zen ortsantzaren gatik. Bena, bai, Ziburun hoitzapen oso honak ditugu, bai. Harreman txiki eta sendoak askotan, ez Durangoko azokak hartzen du protagonismo handia gurean, baina Ziburu bezalako azoka txikietan harremanak egiteko eta askoz espazio lasaiagoa, arnastuagoa dago, eta egiazko harremanak azken. Bai, eta nik itzordu beharrezko bezala ikusten dute bai euskal kulturan, eta batez ere mugaz gaindiko euskal kultura horretan, ez? Beti ari gara muga ditxosozko horrekin bueltaka, eta egia esanan hegoaldetik iparraldeko artista idazle sortzaile mordu alkartu ginen, eta polita izan zen. Aizue, hauts haietatik honako buztin, honako lokatza hauek, eta lokatzetan sartuko gara dagoeneko. Bai, esan bezala, gaurkoan Karma taldea dugu, protagonista taldea dugu.
nahia, nahiko galkoja, kolore gabekoa. Baloreak merkatuan, salgai direla ta, noraino ari gira. Zeruko hortzadaja, arrakastarena, zepo bakar-bakarra. Baloreak merkatuan, salgai direla ta, noraino ari gira. Emozio berezia, nahiko garratza, sumatzen dut nere baitan. Zentzua baldin bada, galdua ere, noraino ari gira. Begibistakoa da, diru jenez, tombolatik atera. Agertzen ez bada, zori gaitzez, honeta ikonena. Hortxe ba, jaun Andreok, Anjon Arazpinen lehen kantua, Karmaren lehen kantu hori, segituan izango dugu gurekin bueltan gure elkarrizketa setean, eta gero oraindik beste bigarren kantu bat ere eskatuko diogu, baina gurean segituan izango dugu, eta dagoeneko gozatu dugu lehen kantuarekin, Pablo? Bai, esan bai, edarra kantu izan da. Nik aldatu nahi nizun, ja, sartuko gara pixka diskoaren inguruan hitzaketera, dirudienez lan honen inguruan hitzaketera. Eta niri asko guztan zait, taldeak zatuztenean bigarren lan batekin, bigarren diskoa. Iruditzen zait, dela momentu oso garrantzitsu bat talde bat, entzat beti. Bai, argunt, erran dudan bezala, lehen diskan, lehen urteetan, lehen hilabeteetan, pixka bat sekatzen gira talde gixaz, bakizu. Sekatzen dugu gure nortasuna, pixka bat nortasuna musikala, eta sekatzen dugu pixka bat zer erran nahi dugun gure obrean, eta bigarren diska da oso etapa bizki garantzitsua. Nire ustazet, horrenengoan galdeturen izun, bigarren disko sortzerako garaian ean abaritu duzuen, desberdintasunen bat, lehenengoarekiko. Mugaren bat, sortzerako garaian, abantaiaren bat, agian. Abantaila bai, zen da, deia ezagutzen ginen, kontzertu hainitz eman ginten, beraz, badakigu deia irukoteak gira, taldean irukoteak gira, beraz, bigarren diska izanki, badakigu noat hartio doaiten algiren, nun mugatzen den gauza, eta gero, egia erran behar da ere, entzatzen gira, albezain bat, emaitea musika, ez dakit zuzena, jan nahi dut, zuzenean gero zinez hola entzunen dela. Bai, gauza asko sartu gabe, ez? Bai, hori da. Zenta estudio batean ez hartzen aldituzu, ez da bekitzen bat teklatu, hori untsa da ere, baina gure kasuan, joktalea izanez eta irukotea, pentsatzen ginuen pixkat old school maneran egitea, bai, nahi ginen olako gauza bat egin, bai. Estudio epatu duzu, Bastidako Nomad Recording estudian grabatu duzu lan hau, Patrick Fisher izan duzu teknikari. Argi zenuten orduan bilatzen zenutena estudioan sartu aurretik?
Bai, kantu guziak idatziak ziren, maketatuak ere etxean, eta Patrikekin oso lan garbia eta oso lan ederra egin zuen. Berak ere kajidu bere pata edo bere mamia bakizu. Nasketari, grabaketari ere, eta guretzat urrezkoa izan da, egia jaiteko. Baina, lan gehiena deia egina zen haintzinetik. Denbora gutxago galtzeko estudioan azken fina. Izaten da. Nik dirudien ez disko entzun eta zuen kantutan estilo asko somatzen ditut. Oso ezberdinak. Bai, hortaz jolasten gira, hainitze, maite dugu pixkat ikertu estilo desberdinak. Haitz maiten alda diskan hard rock zerbait adibidez oarkabean kantuarekin, popa ere entzuten da batzutan, rock'n'rolla ere biztan dena. Bai, gira jok talde bat, baina maite dute jaitea gehitzen dugula edozein hitza, haintzin edo gero. Rocka, pop rocka, rock'n'rolla, baina oinagia joka, euskaraz, eta gero, energi desberdinak nahasten ditugu, eta jolasten gira hortaz. Eta kantu bakoitzaren barruan ere, badaude estilo asko. Kantu bakoitzean, nahiz eta kantuz kantu aldatzen joan. Bai, eta hori adibidez, zuzenezkoan maiteko oso lan zaila da, bera interesgarria, jan nahi dut, ala ere, rock formatua entzuna eta entzuna izan da 1000 aldiz, beraz, ekartzea zerbait berri, aski zaila edo beharrezkoa da, ni ustez. Bezala, ez dea miresgarria, ajapaturik sentitzea. Kasualidadez, momentu hau izan dela perfectoa, esplikatzeko. Explikatzeko eklektizismo hori, edo estetika aniztasun hori, ez? Hemen, pixkat, hardcore eruntz edo jotzen ari zarete. Agunt. Bai, eta badago diskoan, ez? Sorpresa festa hori, ez? Epa, pixkat gorputza egiten. Melodia oso ederrak, harmonizatuak, beti, eta... Hori da, harmonizazio hori oso importantea da guretzat, eta gainera, musika hainitz entzuten dugu, eta nik uste roka gutxi, ni pertsonalki, garaian roka hainitz, baina geroz eta gutxiago, eta hori ere, pentsatzen dut, kartzen duela zerbaiten idazke karrieri. Bai? Nik horren inguruan galdutu nizun, referenteen inguruan, entzuten dezuen horren inguruan, zer entzuten dezuen? Joka munduan, etzat, roka internazionala, Foo Fighters, adibidez, oso talde potentea eta gero eskual musikan hainitz maite dut adibidez ibilbedi taldea, Gorka Urbizuk egin duena ere biztan dena, horako referentziak biziki edera. Zuen elkarrizketa prestatzerako garaian, behin baino gehiagoten irakurri dut, Gorka Urbizurekin egiten dizuten konparazioa kantuetan, badagoela hor berri txarraken eta librean Gorkaren melodien... Posible da, referente bat izan da, denek bezala, ziek bezala agian, berrirekin egin duten lana eta denaren gatik, oso eskertzen da eta sentitzen da, gure baitan sartu da, nahi do nahi ez. Eta referentaz hitz egiten ari garela, imaginatzen dut referentetako bat ere badela, Peio Artebe, Eskian Kriston ezagutu genuen Peio Artebe. Bai. Asetzen az dena kantuan abestu du. Bai, xantza ukan dugu gomita izaitea Peio gurekin kantuan, etorri da estudiora bastidara, eta klipa bat ere egin dugu kantu horrekin. Bai zinez, benetako plazera izan da beraikin lan egitea oso denbora gozoa pasa dugu. Bideoklipa ere atera da zuen? Bai, mil esker, odei bajosorekin egin dugu, eta biziki edera. Nik uste horrengo minutuak egingo ditugula entzuten.
Asetzen ez dena, Karma eta Peio Artaberen arteko elkarlana. Ekialdetik sortzen diren naize beroak Ez dut inoiz sentitu doatzutasuna ez dut inoiz eskatu zaindutasuna Aiziritzeko soletan daude kolore guztiak belaunaldi berriak nabaritzen dituen naize gozoak Bueno, entzun duzu asetzen azena kantua, gero formato akustikoan entzuteko aukera izango dugu uste dut. Bai, nik ez dut Peioren ahotsa eta indaja, bena... Interesgarria zen, bi modu hauetan entzutea, bai akustikoan eta talde formatuan ere. Baina horretara iritsa horretik, galdetu nahi nizun, bigarren lan honetan, lehen lan luzea izan den honetan, viniloa argitaratu duzu, Bai. Handian, bai. Eder ikustaren eta handi ikustaren Camille Chopin eta Lucas Petrisen artean osatu duten diskoaren Bai, hori da. Lan biziki edera indute, Camillek argazkilaria da, Camille Chopin, bai gorriara, eta bilakatu da taldearen goxama. Nahi dut, izan da guretzat preciosa, eta azalarentzat hartu du bere lagun baten argazki bat, baina ezagri du miraira batean ura ezagri zuen, eta miraira hori argazkitan hartu. Nahi dut ez da numerikoki aldatua izana, da zinez... Benetazko argazkia. Bai, eta... Artisautzalan bat. Bai, hori da. Bai, ahunt. Eta diskaren izenburuarekin oso kuadratzen zuen bizkiuntza, beraz atxiki dugu idei eta... Horren inguruan galduren izun ere, izenburua, gaia, zer inguruan itzaiten du dirudien ez diskak? Dirudienez hori da, pixka bat zuhumuojoaren indarra, norberaren irudia izaitea, hori nahi ginuen ikertu diska horretan hitzetan eta dirudienez hitz hori pixka dena barneatzen zuen. Hitzak aipatu dituzula, hitzen analisian ere murgildu behar dugu gure sarraskian. Sarraskia. Nik aztertu ditut letrak, aztertu ditut hitzak eta galderak dauzkat, zuri egiteko. Beraz, diskoan entzuten dugu ez, hemen gai komun bat badagoela iruditu zait, zepo bakarra bestian, baloreak merkatuan salgai direla aipatzen duzu, gero itzela bezain aske, zertarako beti lasterka, plastikozko basian lehen itxasoa zena putzu bilakatu da. Abesti desberdinetan, iruditu zait pixkat gure gaur egungo munduaren deskripzio pixkat pesimista egiten duzula ez, horrela da, aipatzen duzuna egia da ez, baloreak merkatuan, plastikoarekin klima aldaketa, beti lasterka ibiltzen garela, baina sentsazio hori daukazuzuk baita ere diskoan pixka bat hori, pesimista. Grisak direla, zuk helarazitako mezuak eta... Agian hola nahizelako, ez dakit, ez, baina... Gara jortan gauza hainitz pasatu dira eta ez dakit... Dira gaur egungo gaiak azken finean, eta oartu behar gira, hortaz, nik jendearekin lan egiten dut fixo naiz, beste bizi batean, ez nahi musikaria bakarrik, eta jendearekin lan egiten dut egunero, eta jendeak kondatzen du beti, garaian, ezen hola, tatati, eta pixka bat egia da hori.
agian pesimista iduritzen du, baina dira zinez aipatu nahi gintuen gaiak, eta agian ondoko diska batean argiago izan da. Alaiagoak. Bale, baurrengo galdera. Beste batean aipatzen duzu, eta oharkabean Tiffanyek zion bezala, ez da miresgarria harrapaturik sentitzea, pentsatzen dute referentzia hori dela Hubert Felix Tiffanyren... Ona. Zira lehena, uste dut, ukaitea erreferentzia. Erreferentzia, daukala abesti bat... A ber, ezagit nire frantzesa txarra da, baina Soleil Cherche Futur. Bai, hori da. Hori da bestia, ez? Ezagutzen du. Erreferentzia, eta hori, aipatzen ditu, gauza asko aipatzen dira, baina momentu batean esaten du, Agur Gari Cooper, Agur Che Guevara, eta idoloak, eta idoletaz ari da, pixkat horren kritika egiten du, baina zuk bai dituzu idoloak musikatik kanpo, zei aipatu dituzu, erreferentzia musikalak, zein miresten duzu? Zein miresten? Artetan edo... Nahi duzu. Nere amama. Bai. Nola izan da amamak? Kati. Bai. Mendik besarkada bat katxiri. Entzuten bat du? Ez dela gero jarri jozu, Ziritzeko kati. Bai. Ene amama, izan da figura maternala, ene amarekin biztan, bai, familia oso importantea da niretzat. Bestenaz ez dakit, ez dut pentsatu, nezakete jan batara bestia, eta spontaneikoki bai amama. Oso iruditzen zait, eta bestian, erreferentzia hau, zergatik, inspiratzen zaituelako pentsatzen dut, edo, Tiffena. Bai. Bai, kantu honen hitzak oso interesgarriak atsemen dituen, eta egia ezan lehen aldean entzun nuelaik, enuen ezer ulertu. Esekatu nuen Googleen explikazio de text erraiten den bezala frantsesez, testuaren iruzkina, Eta gaina musika ere oso interesgarri atsemaiten dut. Ez dakit ze urtean atera zen kantu hori, baina oso... ez dakit, baina garai hortan horako kantu bat ateratzea... Begiratuko dugu, 82, 1982. Aizu, 82 horako kantu bat, eta musikalki oso... Bai, zoragarria. Eta azkeneko galdera badaukat, burutik eskuetara bestia daukazu, eta honetan, hizkuntzaz ari zara ez, euskeraren inguruan, arbasok bezala, zure autu bakarra, sustraiak, euskerari egindako abesti bat da, bazenekien, hizkuntzari eskaini nahi diot abesti bat, edo sortu da nahi gabean, edo nolako izan da? Bai nahi nuen sortu, bai. Nik, eskolan ikasi dut euskara, eskualdun berrian azkenean etxean eta ez ginuen batere erabiltzen euskara, eta geroztik oartu niz zinez autu bat zela hizkuntza ikastea eta erabiltzea eguneroko bizian. Beraz, hori biskat kondatu nahi nuen ere, jaiteko zinez eginko jada, baina lana da, bena eginko jada, eta egin behar da. Oso ondo, sarraskiak gaindituta... Nota oso narekin. Entzuleok, guk bigarren kantu bat gure elkarrezeta akustikontako bigarren kantua eskatu aurretik, galdera pare bat baditugu. Pablo, galdetu bertzion, kontzertuen inguruan, baina nik kontzertuen inguruan beste galdera bat ere badut buruan, eta da askotan hegoaldeko taldoi kostatzen zaigu, iparraldean jotzea. Nik esango nuke nire bi proiektuek, bai postal kolekzionistak eta bai esan ezinek Endaiako borderlinean jotzea eitsi garela, justu hor mugamuan, eta ziburuko hartan, formato akustikoan kantutxo batzuk egin genituela. Uste dut zuei ere kosta egiten zaizuela, egualderuntze etortzea. Bai, ahunt, gerozta gehiago uste dute. Beraz, deia eskertzen dut hemen izaitea. Xantza da niretzat, taldearentzat, egualdeko irrati batean izaitea. Baina bai,
Bai, oso musika mundua oso aldatu da. Ez dakit zure iritzia, baina pentsatzen dut hainitz ez aldatu dela. Gaur egun produkziorik ez balin baduzu zure gibelian, biziki zaila da sartzea edo iparraldera edo egoala segun nun ziren. Beraz, gu dena autoprodukzioan egiten dugu, auzolanataz, eta hori dira pixkat sareak partekatzeko eta lagun batzuekin, eta olako planoak batzutan gertatzen dira, eta baina oso zaila da, iparraldeko taldeak produkzioa haukan behar dute, uste dut, sartzeko legaldean, ez dakit, agian ez, baina zaila da. Bai, barkatu, Pablo, bai. Zaila da, bai, eta nik askotan hau aldarrikatu dut, uste udalerrien elkarteetatik eta programazioetatik ere, behar dela nolabaiteko, ez dakit, kontzientzia hori ez, esateko, egin behar du hau ere ez. Aipatzen zenuen hegoaldeko edabide bat, gu irrati nazionalizateko aspirazioan gara eta natura horretik egiten dugu, baina egia da, hegoaldetarrak izaki, saio honetan esaterako denak hegoaldetarrak edo gehienak hegoaldetarrak izaki, alare koste egiten dela eta bagarela oso harremanetan ez, Jurgi Ekiza izan zen aurreko astean hemen, Pascal Irigoyen urri amaieran ere gurekin izango dugu, Maskaktarrak ere gurean izan zen lehen urtean, Maider, asko dira ez, gurean izan diren taldeak, eta baina ulertzen dut planteamendua ez, azkenean ona etortzionek ere, igual gu entzuten gaituen hegoaldeko programazio giro horrekin ere konektatzeko aukera bat ematen duela. Eta programatzaile hoiei, zentzuten gaituzue, nik badakite bigarren kafea, kultur, zinegotzi, programatzaile, teknikari askok entzuten dutela hainbat udalerritan, hemendik dei hori ez, saiakera egin behar dela, ikaragarrezko talentua daukagun mugaz bestalde, askotan gure itxasargi izan den, euskal musikagintzaren itxasargi izan den talentu bat, inoiz hemen aritu gara, hainbat garaibateko erreferentzia gurera ekartzen, izan Zaldi Bobo, Michel Duko, Anje, eta beste hainbat artista eta haien inguruan zuden musikariak, batez ere hemen musika askoz itxiagoa genuen garaitan, nolabait iparraldeko hiru lurralde horiek eman digutelako eindar hori, eta gaur egun ere referentzialtasun hori uste dut, hainbat aspektutan oraindik mantentzen dela, Maskakeko lagunekin ere hitz egiten genuen, Pablo, eureak adidez hasieratik nola biran ari ziren soinu teknikari, argi teknikari, produkzio potolo batekin, eta hemen hegoaldean zemat kostatzen den talde batek argi teknikari bat propio izatena oso berandura gertatzen den zerbait. Beraz, deia hegoaldeko programatzaileok jarri harremanetan Maskakekin, Jurgi Ekizak dagoeneko bolo desente baditu hegoaldean, baina bestein batek ezain beste, eta karma talderekin ari gana honetan, jarri eurekin harremanetan eta ekarritzazue gurera. Urrengo kontzertuak non diren galdetuko dizugu, azken kantu eskatu horretik. Asteburuntan egira iparraldeko Suskunen Buru Beltz festivalan, da metal festivala, eta gero aiko gira azaroan Baionako Magneto aretoan Pelasekin, eta Nafarroko Donesteben Kaskezurrekin. Beaz, hau gaualdi poita izan da. Azaroak 8, ez bana izokar. Ados, jarraitu sare sozialetan karma, eta bertan ikusiko duzu guztia, baina guk bigarren kantu bat eskatu behar dizugu agurtu aurretik, Antion, esai gozuze kantatuko duzun. Asetzen ez dena kantua, peio ez dugu gurekin, baina dena bakarrik eginen dut eta modu pixkat desberdin batean. Edarra izango da zu ere kantu osoa kantatzen ikustea, hori ere berezia da, beraz zoaz gure set akustikora. Gitarra afinatzen utziko diogu Antion Alaspin karmataldeko abeslariari eta segituan izango gara, bera entzuteko moduan, guk mikrofono guztiak ireki, behar bezala dena grabatzen jarri, eta orain bai, nahi duzunean Antion.
Arratieko lurretan daude kolore guziak, mende balde ala ekialdetik sortzen diren naize beroak, beroak, beroak. Ez dut inoiz sentitu dohatsutasuna, ez dut inoiz eskatu saindutasuna. Aiziritzeko zoletan daude kolore guziak, belaunaldi berriak nabaritzen dituen naize gozoak, gozoak, gozoak. Ez dut inoiz sentitu dohatsutasuna, ez dut inoiz eskatu saindutasuna. Dudarik gabe zuzira bandera, zuzira bai asitzen ez dena, dudarik gabe. Ez dut inoiz sentitu dohatsutasuna, ez dut inoiz eskatu saindutasuna. Lai, lai, yolalai, yolalai, lai, yolalai, yolalai, lai, yolalai, lai, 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 yolalai, yolalai, lai, yolalai, yolalai, lai, yolalai, lai, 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 lai. Entzuleok honekin bagoa Santxon Araspin mila esker eta nahi duzuen arte. Eta informazioaren txanda orain hementxe naiz erretian bihar, ezkara izango bigarren kafean, saio berezia, gure arianeko lagunek antxe legebiltzarretik egingo dutena, baina ostiralean, zinemalditik entzuleo goizeko 10:05 prest izango ora berriz ere zuekin aritzeko. Keep calm and bigarren kafea.